Arratsaldeon. Hemen erekin Maider Orontzoro Olamusu, Berrobiko alaba, antropologoa eta ikerlaria. Berak gutxiengoekin lotutako gaietarako Europako zentroan lan egiten du, utz handia egiten duen Alemaniako tokiren batean. Eta duela urtebete, ailegatu zitzaigun Euskara Forora eskaera berak ikerketa bat egin nahi zula, arnasgunetako iritziak eta ikuspegiak jasotzeko, eta berak proposatu zuen kontaktu batzuk edo testigantza batzuk izatia zestoako herritarrena. Eta ez nahi luzatuko, baina seguru asko berak esango du, gutxi ezagutzen dut nik Maile, baina seguru asko lehenengo etaikoak izango dela bere ikerketa oso ikerketa xumia dela. Berez askotan ikerketan balioak eta hartzen direla jasotako testigantzen kopuruen arabera. Baina batzutan, 5-6 testigantzak islatzen dituztela osotasunaren ikuspegia. Beste izan da 50 erantzunak baina. Eta kasu honetan direla euskaldunek nola bizi duten arnasguneten herri batian bizitzia eta herriak daukan eta euskara herrian daukan egoera. Nire aldetik, eskerrik asko ikerketan parte hartu dute guztiak, hemen baten bat eskerrak, eta beste aldetik Mairi eskerrik asko eginako lanagatik eta batez ere hartu duen konpromisuagatik eta izan duen gogoa herriari emaitzak bultatzeko. Eskerrik asko. Azteko eta behin eskerrik asko denoi gaur honea etortzeagatik. Eskertzea, torza da, asteazkena? Asteartea? Astearte burzuri baten honea etortzea soziolinguistika eta arnasgunde gaiez entzutea, pentsatzen den magina bat plan izango dituzuela eta kriston giroa da orduan egia esateko eskertzea. Norak esan duenan hildotik, ni Maider Orontzoro Olamusu naiz, Berrobikoa, eta formazioz antropologoa naiz, baina azken urte pare batetan soziolinguistika gaiei heldu diet eta horta da naiz lanen Alemanian. Orduan, gaur nire asmoa zen pixkat zuengana nire ikerketa hauek hartzea, norak esan duen bezala arnasgunei buruzko ikerketa bat egin dut, eta horretarako zestoa aukeratu dut, eta iruditu zitzaiden, garrantzitsua zela gaur honea etortzea, eta ikerketa pixkat bere osotasunen azaltzea, zuzenen esan gabe emaitzak zein dian, ni asmonekin hasi nintzen, horrela egin nun, eta hau izan zen pixkat emaitza. Orduan, eta azeleratu naiz, baina eskerrak bai eman nahi dizkiot norari, zestoako udalai gaur hau antolatzeagatik, baina baita hasieratikan laguntzeagatik, ze azken finen, gero aipatuko den nola eta nondik noa, baina herrien aukeraketa bat egin nun, eta zestoan egiteko asmoa neukan, eta udaletxeak azken finen hasieratikan prestutasuna azalduzun laguntzeko, jendea bilatzeko, eta horrekin intzun posible izatea ikerketa zestoan egitea, baina baita prozesua oso erresa izan zen, eta seitun lortu nituen parte hartzaileak, eta horrek egia esateko asko harintzeu lana, orduan hemendik eskerrik asko. Orduan, besteik gabe, gaurko saioan pixkat egiturai buruz hitz egin nahi dizuet. Hasteko eta behin pixkat ikerketan testuingurua azaldu nahi dut, arnasgunen gaia nondik noako dan, seguru nago gehi edo gutxi entzun duzuela, azken finen, prentsan agertzen den zerbait da, komunikabideetan, badago ez, Euskal Herri mailan kezka bat eta kontzientzia puntu bat arnasguneak zer dian, bestela, joan den astean Azpeitian etzen egingo arnasgunei buruzko lehen konferentzia nazioartekoa ez, orduan badago gaian inguruko interes eta kezka bat, orduan pixkat azaldu nahi zuet gaia ez, zenbakian hundi di joaten, gero baita kokatzeko, panorama hortan nire ikerketarekin zegin nahi izan deten. Azken finen, lotuta daude gaur egun
orain arte indako gauzak, eta nik horri gehitu nahi izan diotena. Eta gero jarraituko nire proiektuakin, ez? Zer ikertu dut, diseinua nola izan da, zerritan, zen indioten elkarrizketa, eta gero ja emaitzan inguruan hitz egingoet. Eta ondo iruditzen baldin bazaizue, eta bestela bai, galderak eta erantzunak bukaerako, ez? Orduan batek zerbait baldin badaukat burun, bukaerako utzi. Orduan, beste gabe ja, gaiai helduko jot, arnasgunen gaietaz aiganen hitz egiten, hemen nola baitxeseko oinarren daun fenomenoa da euskal hiztunen banaketa bat. Arnasgunea balin badaude, da beste leku batzuak arnasguneak ez dielako, ezta? Orduan, Euskal Herri mailan eremu soziolinguistiko desberdina daude. Badaude leku batzuk nun Euskaldunen proportzio oso baxua da, adibidez, kategoria hortan sartuko liake, Euskal Herriko hiriburu guztik, eta beste leku batzutan, proportzio ertaina da, eta beste batzutan proportzio oso altua da. Hoi izango liake arnasgunek. Eta garantzitsua da, proportzio kontutaz hitz egitea, ze Euskaldun gehienak, kopuru aldetik, Bilbon bizi dira. Ze pasatzea, Bilbon, ikusten baldin badeu, Bilboko biztanleria kopurua proportzioa Euskalduna oso baxua da. Horrek esan nahi du, Euskaldun bat Bilbon kaleatetzen denean, beste Euskaldun bat topatzeko aukera gutxiago ditula, eta horrek esan nahi du, kalean edozeinekin euskaraz hitz egitea, ez dela horren erresa. Horri gehitzen bai, hiri bat handigoa dela, ez da zestoa mezela gutxi gaur bera jendea zautzen duzula. Orduan esan detena, Euskaldunen proportzioa oso baxua da, eta horiek dira dentsitate bajuko, Euskaldunen dentsitate bajuko lurraldek. Eta bilatu nahi balin baite, Euskal Herri mailan behintzat dentsitate altugo bat daukan lekuk, ezaugarri horiek betetzen dituzten herrik bilatu nahi balin baite, jun behar deuia landa eremura, herri txikiago, eta askotan gehienak dira bademagun trenik pasa ez dian lekuk. Horregatik ez da kasualidadea, Azpeitia izatea Euskal Herri mailan daun arnasgunek handina. Zergatik, trenik ez da pasatzen, karretera nagusirik ez da hortik pasatzen, askotan igual industria eremu zentralak ez dira, administrazioa igual ez, botere eta muitzen dana beste leku batzutan dago. Orduan esan dakoa, dentsitate altuagoak pilatzaitu ja landa eremuen herri txikigotan. Eta nik uste txikitasunataz importantea dela hitz egitea, ze hemen jartzen duna ez, Euskaldunen gehiengoa, hau da, 60 gora ez, langa hor jartzen da arnasguneentzako, Euskaldunen langai, 60 pasatzen duen herri, 189 dira hegoalden, iparraldeko daturik ez daukau. 189tik 119 biztanle baino gutxiago ditu. Orduan, herri txikieta zaiganen oso txikieta zaiga. Gehiengoa bintzat aladia, adibidez zestoa nahiko handia da arnasgune izateko. Orduan, garrantzitsuak dira, baina gero egia da, jartzen baldin baiteu, bai populazioan daukaten pisua edo zenbat Euskaldun bizi dian, esan dako Euskaldun gehienak ez die bertan bizi, oso esan dezagun zenbaki txikia da, baina horrek ez du esan nahi euskeran panoraman esan dezagun garrantzia ez dutenik. Garrantzitsuak dira, baina pisua txikia daukate. Eta hor bi mapa ekarri dizkizuet. Goiko mapa da euskeran ezagutzaren mapa. Hau da, geroz eta berdegoa, udalerri hortan bizi dan jendeak euskera gehiago daki, proportzio euskalduna altuagoa da. Baina arnasgunetan garrantzitsua ez da bakarrik jakitea ez, soziolinguistikak esateigu eta Euskal Herrian bizi da neozine badaki jakiteak ez duela automatikoki ekartzen erabiltzea. Orduan, arnasguneen kasuan garrantzitsua dena da erabilera, eta beko mapak hori erakusten digu. Beko mapan, geroz eta berdeenak dienak dira erabilera altuena daukaten, eta horiek izango dira arnasguneak. Ez bakarrik ezagutza altua, baizik eta erabilera ere bai. Orduan, behin pixkat hau esan da, zer da arnasgune bat. Orduan, Euskal Herri mailan arnasgunetaz hitzegintakon gaur egun nolabait esateko kategoria gauza askotarako erabiltzen da, baina nik nire ikerketan erabiltzen detenean eta gaurko hitzaldian arnasgune hitzatzen detenean honi egiten diote referentzia. Hau da, herri bat, edo ingurune edo izan daiteke bai ara bat, baina printzipioz unitatea, datuk eta eskuragarri dauzkaunak herria izaten da. Orduan, herri bat, ez du balio taberna bat, nik herri bat hartzen dut, izuen dentsitate altua, hau da, herri hortako biztanlerian gehiengo bat, euskalduna da, eta erabilera, batzutan begiratzen zaio etxeko zensuko datuei, eta beste batzutan kale erabilerari. Beste batzutan bataz besteko ateratzen da ze datuak desberdina dira. Edozein moduta, erabilera 160ko langa pasatzen du.
Eta horrek esan nahi du arau soziala, inertzia, tendentzia, herri hortan dela euskeraz funtzionatzea, euskeraz egitea kalen, printzipioz behintzat. Eta transmisioa, euskeran transmisioa bai etxen, eta bai komunitatean indartsua da. Horrek esan nahi du, pertsona askok etxetik dakarkitela euskera, baina beste batzuk akaso etxetik ez du ekarriko, bere gurasoak ez dialako euskaldunak, baina komunitatean euskera hitz egiten delako eta baita hezkuntza sistemakin batea, etxetik ekartzen ez duten euskaldunak euskera, etxetik ekartzen ez dutenak ere, euskaldun bete izatea iristen dira. Orduan, azken finen, ikusten ez du pixkat euskeran kasun garrantzitsua dian lekuak diala. Hau ekarri dut, ze euskaldunekin ez da mundua hasten eta ez da mundua bukatzen. Orduan, anekdota bezala, baina pixkat panorama emateko, euskal arnazguneak dauden bezala, beste hizkuntza gutxitu batzuk bai bere arnazguneak dauzkate. Dauzkate herri batzuk edo zonalde batzuk, nunta hizkuntza gutxitu horietako hiztunen proportzioa altuagoa. Hemen adibidez daukau galesaren panorama. Ipar mendebaldea izango litzateke galesera gehiena hitz egiten da lekua. Hor goran daukagu Hego Tiroleko probintzia, Italia iparraldean, agian baten bajunda furgonetan Dolomitetara, eta Dolomitetan hitz egiten da ladinoa. Hor ikusten duzue, beste probintzia batzutan Italian ere hitz egiten da, baina gehien bat ladinia delako horretan hitz egiten da, eta hor ikusten da, geroz eta ilunagoa, proportzio altuagoa da. Eta hemen daukagu Galizia. Galizia nahiko sailkapen erdi arraro erabiltzen dute gauza hauetarako, baina ikusten dugu baita ez. Geroz eta urdin ilunagoak dira, proportzioa Galizia ristuna altuagoa dena, eta horrek aiazten digu erabilera altuagoa dela. Beste gabe esateko, gu askotan ez, euskalduna gure arnazgunekin gora eta bera gabitzala, baina beste leku batzuetan ere antzeko realitateak badaudela. Edozein modute izan euskal arnazguneak edo gazte batenak, zergatik dira garrantzitsuak ez, honekin gabiltza bueltaka egon guztien. Orduan, garrantzia ikusi dezakegu maila desberdinetan, alde batetik daukau hizkuntza mailan, ez? Azken finen, arnazgunek dira euskeraz modu normal baten, edo modu normalizatu baten, bizidian leku bakarra. Nola baita esateko, esan detena ez, arau soziala izatea, komunitate mailan erabiltzea, beste leku batzutan ebain noski euskaraz hitz egiten da, baina arnazgunetan ematen zaion komunitate mailako erabilera beste leku batzutan ez zaio ematen. Orduan, hizkuntza gutxitu batentzat garrantzitsua da, eta baita azken finen erakusten du edo demostratzen du bizi daitekeela, ez? Komunitate mailan euskaraz. Orduan, hor paper garrantzitsua dute, eta behin arnazgunea galtzen dienen, ez dakit zaila edo ezinezkoa, ez dakit nola esan, horri buelta ematea, behintzat komplikatua da. Hiztun mailan bai garrantzitsua da, ze, klaro, ezaugarri hauek dauzkan herri baten bizidian eta hazidian edo inkluso herri horretara juten dian euskal hiztunak askotan ezaugarri konkretu batzuk dituzte. Jarri adibide bat zestoa, ez? Zestoako euskaldun gehienak segurna lehen hizkuntza euskera dute, ez denak, baina askok bai. Bizidian herri inguruneagatik horrek baita ekartzen du, asko erabiltza. Orduan, zestoako euskaldun gehienan hizkuntza nagusia erosona sentitzen diana, komodona sentitzen diana, hobetona espresatzen diana euskera izangoa, segurunea. Eta baita jarrerak, euskerari ematen, euskarakiko ez, daukaten harremana normalen askoz ere positiboagoa edo, positiboagoa da, hau da. Normalen, arnazgune baten, zestoa baten, bizidan euskaldunak, euskerai jartzen dizkioten balioak edo ematen dioten garrantzia, printzipioz, askoz positiboagoa da, adibide bat jartzeagatik, gero itzengo dut, nire elkarrizketatan, arnazgunetako euskaldunak elkarrizketua inorrek ez zuen zalantzan jarri ea garrantzitsua zen edo ez zen euskara. Igual, garrantzia leku desberdinetan emango zioten, baina konparatzen balin badugu hau beste leku batzutako euskaldunekin perfila desberdina da ze. Azken finean, hizkuntza batekin, eta gehien bat hizkuntza gutxitu batekin. Geroz eta harreman handigoa balin badaukazu, zuk erabiltzen baduzu, ikusten baduzu inguruan erabiltzen dela, azken finean ez, esaten zu honek balio du, garrantzitsua da. Balin batzea, X lekutako euskaldun bat, ia inoiz ez duna hitz egiten, ez daukala ez, euskerak ez daukala presentziari bere bizitzan, harremana desberdin aukiko zu hizkuntzarekin. Edozein moduta,
arnasgunek ekartzen duna da euskera erabiltzeko, ez bakarrik euskera ikasi eta ez, buruko karpeta baten eukitzeko ezik, da erabiltzeko baldintzak sortzen ditu. Daukagu jende mordoa gaitasuna daukana, da ezagutzen duna hizkuntza, daude aukera, proportzio handia da, orduan, litekena zure etxetik ateatzea, eta aurrenoka topatzen duzuna euskalduna izate. Orduan, aukerak edo ekitaldik dena delako, ez? Aukerak, probabilitatea, loteria bat balditzago, boleto gehiukiko genituzke loteria irabazteko. Eta desira, ez? Esan detena, jendeak gogo gehiago dauka. Eta hau aplikatzen zaio, bai, bertakoak dian euskaldunei, eta izan daiteke agian norbait etortzea, guazen zestoan bideakin jarretzea, zestora eta igual esango du, jo, nik ez dakit euskeraz, baina agian hemen bizimodu nahi balin badet, ikasiko, agian pertsona oibea joten balin bada Bilbora, ez da Bilbokin sartu nahi, baina Bilbora joten balin bada, igual ez du desira hori eukiko hizkuntza hori ikasteko, esango du, igual zertako, ez daka alako presentziaik nire bizitzan. Orduan, bueno, hori izango izateke garrantzia, eta zerra da gertatzen arnasgunetan. Zuek hemengo gehienak pentsatzen dut zestoako zatela, orduan, ez dizuetzuen bizitza zuei esplikatu nahi, zezuek badakizue panorama zeinan. Baina, ikerketak erakusten du euskerarekin lotutako erakusle guztiak, hau da etxeko erabilera, kaleko erabilera, lehen hizkuntza zenbat pertsona daukaten euskera, hori guztia jaitxin da. Orduan, hemen bada aldaketa bat, euskaldunen proportzioa jaisten nahi da. Erronka edo aldaketak handiak dira, arnasgunetan. Bat da, erronka edo aldaketa demolinguistikoa, ez? Badago, herri bakoitzak bere kasuistika eukiko du batzuetan nahian, igual inorrezta etorri, baina bertako gazteak alde egin dute. Beste batean igual inorrezta jun, baina erdaldunak etorri dira, eta beste batzuetan agian biak. Bertakoak jundia eta kanpotik erdaldunak etorri dira. Edozein modutan hor badago, proportzioi esan deten, ez bakarrizten bat dian, baina proportzioa jeisten nahi da. Gero dago erronka edo aldaketa sozioekonomikoa. Hauek herriak dira. Orduan, arnasgune baten jendeak bertan gelditzeko eta bertan bizi egiteko, jendeak bizi nahi duen lekuak izan behar dute. Orduan, herri txikia balin badia, horrek ekartzen du bai ez, etxe bizitza proposagotea jende honentzat, lana agian ez herrian bertan, baino gertuko distantzi baten, orduan, erronka horiek badaude jendea bertan gelditzeko. Eta gero erronka soziokultural hau, arnasgunei eragiten dien bezala beste leku askotan eragiten duen gauza da, igual hizkuntza mailakoa da, baino adibidez gaur egun ja ez da euskaldun ele bakarrik. Ez da, ez balin badauzka 2 urte edo 89 esan dezagun. Denak elebidunak gutxienez, komunikabideen eragina, ez? Komunikabideak, YouTube, dena delako hor jasotzen dugu hizkuntza, euskera ez da beste hizkuntza baten eragina, eta bat. Orduan, klaro, euskerak bere leku aurkitu behar du. Orduan, agian ez erronka orokorragoa da, baina arnasgunetan ere eragiten du. Orduan, aldaketa guzti horiek kontutan hartuta, ez, niko hain arte hitz egin dut ezaugarrioz, baina honea zenbaki batzuk ekarri dizkizuet. Euskal Herrin, gehien bat ego Euskal Herrin, daukagu privilegio handi bat, eta bai da, datu asko eukitza hizkuntzarekin lotuta, bai zentsukoak eta bai kale neurketa, beste leku batzutan ez daukate datu hauek, ez? Gu oso ohituta gaude, zenbakin dantza hontan ibiltzea, baina beste leku batzutan ez dago. Eta, bueno, jende askok lan fina egin du hori ustiatzeko. Orduan, nik hau ekarri dizuet pixkat ikusteko arnasgunen gainbera. Orduan, lehen esan dut, arnasguneak definitzeko langa ez, eta gehiengoa euskalduna dana, orduan eneko 60-etik gora. Noski, 60 bat eta 89 artean alde handia da orduan, batzuk hor bitan zatitu dituzte arnasgunek. Beste batzuk zatebek gaur egun ze puntutaino dan garrantzitsua bitan zatitzea denak antzeko parezidu balin bagaude. Kontua da, hemen adibidea jarrita, 1981an, 80 eta 100 artean, hau da, arnasgune beteak, hauek erasanak izango liake, arnasgune beteak, zen 85 herri. 85, bueno, ondo, ez da? Zein da kontua, 85 herri hauek gehienak txikiak zian. Orduan hor bizizian, 71, 1000 eta piko biztanle. 1981an. Hoizan populazioaren 2,8. Orduan esan dugu, fenomeno garrantzitsua da, baina ez da gehiengoarena. Gaur eguneko datuta juten badin bagea, gelditzen dira 5 herri. Ez da gizein izango dian, baina igual baliarrain horrexa eta gutxi gehiago. 1000 biztanle bizi dira hor, 2021 batean. Hoi da populazioaren 0,1. Eta duela hilabete pare bat, Siadekok egin zuen Emarentzako ikerketa proiektu bat, eta bertan hartu zen arnasgunen proiekzioa.
2026an, osea, naho, seguro hemen erdiko hendik hipoteka pagatzen nahi izatela 2026an, ez da horren urruti. 2026an egongo dira 0,00. Hau da, ez da egongo arnasgune beterik. Jaizten bali magea maia bat, akit pixka deprimentea dara, baina utxi goiai, ez naiz monologo bat itea etorri, baina igual txesten bota beharko pixkatan inu altzatzeko. 60 eta 80 bitarten, 1981 zeuden 57 herri. Hemen bizizian 113.000 pertsona inguru. Populazioan 4,4. Ze pasatzea? 2021 batea jute malin bagea, 70 herri daude. Zenbakiz gehiago da, ze pasatzea? Goitik bera jetxi diala asko. Eta goitik bera jetxi dina txikik dia, orduan biztanlerian pixua, esan dagoa, nahikoa pala da. Eta zeuden 82.000 pertsona. Ze pasatzea? Proiektzio hartzen balin badeu, geldituko dira hemendik 11 urtera 21 herri, eta 7.000 pertsona. Egongo di herri asko lan kontatik jetxingo dianak. Orduan, hau da pixkat panorama, eta nik hemen zein nahi izan dut, ez esan dutena. Ikerketa demolinguistikoan handia zeon, badakigu arnasgune bat zer dan, ze ezaugarri ditun, zen badauden, zenbat ez dauden, bla, bla, bla. Hori garrantzitsua da. Baina ni antropologa izan da formazio esan duen, bale, eta bertako jendea, ze esaten duen, bertako jendeak ebai zerbait eukiko esateko gehien bat, nahi balin badiu arnasgunen gaiari heldu, garrantzitsua izango da, jakita bertako hiztunak ez, ze nola sentitzen dian, ze harreman daukaten hizkuntzakin, ze motivazio dauzkaten, ze azken finen bertan neurriak eta hartzen balin badia jakin behar dezu ze perfilekin nahi zean, ez, hartu emanen. Orduan, nik planteatu nuen ikerketak, 3 ardatz hauek zituen. Lehenengoa zan, zein dira arnasgunetan bizi den euskaldunen hizkuntza jarrerak, ze harreman dute, ez? Hizkuntzan jarreren markoa ez naiz teorian gehiegi sartuko, baino 3 zatitzen da. Zuk zerbaitekiko dauzkazun jarrerak ideiak, hizkuntzan mailan, euskeran ingurun ze pentsatzen duzu, iruditzen zaizu balio dula, ez duela balio, garrantzitsua dala, zaizu zaila dala, erresa dala, holako gauzak. Ze sentimentu daukazun, eroso sentitzea, zea, deseroso hizkuntza batekin, besteakin, horiek eta ero jokabideak deklaratuak dira. Ez nahi zinorren atzetik jun, vigilatzea, ea esaten duen lehenitza euskeraz egiten dula, ea ala egiten dut. Orduan, jokabide horiek deklaratuak dira. Orduan da baita azken finean norbeak nola ikusten duen bere burua. Bigarren izango litzateke, zer da euskaldun batentzat arnasgune bat. Ez, badakigu hizkuntzarentzat zer dan, badakigu ze hiztun perfil sortzen du, lehen esan detena, baino, hau balin bada euskera normaltasun batekin bizidan leku bat, bertako euskaldunak, ez, zer da euskaldun batentzat arnasgune baten bizitzea. Eta azkeneko izango litzateke gehien bat nik migrazioaren edo arnasgunetara datorren migrazioan gaiai heldu nahi nion, eta hizkuntzaren gaiatik, ez? Nik ez nun galdetu, ondo irutzen zaizu jendea etortzea edo jutea, ez. Nik galdetu nun, nola ikusten duzu honea datozen erdaldunak, zer espero duzu, ez? Zer eman daukazu pertsona hauekin, ez? Euskararen bueltan. Orduan pixkat nire ikerketa proiektua hau zen. Edo, horrela hasi zen. Eta gero, klaro, nik antropologa izan da, irutu zitzaiten, galdera hori erantzuteko modu egokina zara elkarrizketak egitea. Eta hor, arnasgunetan izan da, zerrenda bat lortu nun, ez, datu batzuk, zeintzuk dian Euskal Herri mailan arnasguneak. Nik erakin nun Gipuzkoan bertan itea, ze kontu ez da ikerketa perfektu bat eukitzea, baizik eta egingarria den ikerketa bat, eta esan duen, Gipuzkoan hasiko geha eta adian etorkizunean zabalduko dugu. Eta herriak aukeratzeko irizpideak hauek izan zean Gipuzkoan bertan gelditzea, arnasguneak izatea orduan erabilera 160etik gora, hirigune bildu bat izatea, hau da, ez nintzen aia batea jun, edo ataunea, zen nahi nun, ez herria, plaza bat, jendeak harremanak eukitzea gehien bate bai migrazioan gaia helduta, ez nun nahi bakoitza ez, bere baserrian hor. Eta eskola bat izatea, zergatik, nik hau egia esateko ideia asko, baita atean ditun berrobikoan ez ni, eta berrobin pasaeten denboan, eta hor jabetzea guraso asko, edo esan ezan gurasoan belaunaldin dauden askoen harremana etortzen dela umeak dauzkatelako, adin berekoak. Umeen bueltan, merendolak, eskolako gauzak, ez? Agian bestera batea pertsonaiek etzian harremanduko, orduan esan du, ni nahi dut eskola bateote herri hortan, eta pixkat ikusteko harreman horiek. Eta gero 3 tamainatako herriak. Esan detena, arnasgune handina
Azpeiti da, eta ikaragarrizko aldea da gainontzeko kinorren esan, bueno, Azpeiti ez, eta 3 herri aukeratu nituen. Txikiena, Aizarnazabal, 800 piko biztanle, ertaina segura, eta handiena Zestoa. Esan dut, Arnasgunean ez dira oso handiak, eta bueno, ni izan da Tolosaldekoa, erabaki nun, Tolosaldean ez nula elkarrizketek egingo, ze ja bastantekoa da, nik azken fina berrobikoa izan da ez, nire realitatea pixkat antzekoa izan da hori ikertzea, esan du, bueno, ja, abaltzizketa ez nezkungo elkarrizketak egitea. 12 elkarrizketa egin ditut, esan behar nun bai, nire ikerketa xumea azala, eta baldintzak hauek zian, ez? 3 herritan, bakoitzan 4. Orduan, baldintzak zian, Arnasgunean jaio eta bizi behartzula pertsona honek. Etzian balio Donostitik bat etortzea zergatik, ze Donostin bizidan batentzako, Zestoa etorrikoa eta esango du, jo, hemen, kriston aldea. Eta hori etzan kontua zen, bertan bizidan batek nola bizidun errealitate hori ez? Orduan, bertan jaio eta bertan bizi. Egian baten bat Erasmus juntza, baina bueno, horrek balio zian. Euskalduna izatea, ez nuen eskatu lehen hizkuntza edo 3. zen euskera, baina gero nire parte hartzaile guztik lehen hizkuntza euskera zuten. 25-45 urte artean, eskatez, helduak guraso adin bueltan, erdiak emakumeak eta beste erdiak gizona, eta erdiak gurasoak eta erdiak gurasoak etxenak ikusteko alderik bazen gehien bat, txaletan migrazioaren gaian harreman aldetik, kezka aldetik. Eta orduan zeuden 4 perfil, herri bakoitzean. Lehenengo aztan emakume umerik gabe, 2. aztan gizona umerik gabe, 3. aztan emakume umeekin, eta azkena gizona umeekin. Orduan izan zen nire lagina, eta gero elkarrizketak egin ditun joan den urrian, eta gero datu guztiak ez, transkribatzen dira elkarrizketa guztia, pasatzen da audioa idatzira, eta gero idena taula batean sartu dut. Lasainoen kenduko de taula hau, baina karriet erakusteko ez berdurtu inor. Orduan, jendeak esan dakoan, gero sailkatu nun gaika, ez? 3 ardatzoik hasieran aipatu ditutenak, hizkuntza, bizitokia edo herri edo Arnasgunea, eta etorri berrian inguruan. Eta jarreren aipatu duten marko horren arabera, da, jendeak ze pentsatzen zuen gai hauen inguruan, jendeak ze sentitzen zuen, eta jendeak zer esaten zuen egiten zula behintzat. Orduan, emaitzei helduko hiet, baina ikusi dezazuen hori izan dela pixkat nire sailkapena. Orduan jungo naiz, ordena honetan. Oain, nahi dut pausa txiki bat aipatzeko posizionalitatearen kontua. Hau da, gizarte zientziatan ikerketa egiten duen norbaitek, karo, ikerlariak beak dauzka, igual iritziak edo ez, gai horren inguruko esperientziak. Eta nire kasuan banitun, zenik, ja, esan dut, bastantetan berrobikoa naiz. Horren ze pasatzen, ni eta nire parte hartzaileen artean oso distantzia txikia zeon. Hau da, ni nire ikerketako parte hartzaile izan ninteken. Horrez esan nahi du, zeigarren elkarrizketa eta gero pentsatzen du, hau denak daki, hau oso nabarmena da, hau ez da ezer berritzailea. Eta hau esaten dut, ze ederremendik zenbatzeate Zestoakok, bai, beso altxa bai da. Orduan, eta bueno, zuek etxate Zestoakok, baino bai, bakindun bizizaten. Orduan, ze pasatzea, zu ikerketa baten gaietik horren gertu zaudenen, igual kosta egiten zaizu, ze zure realitatea buruz zaida itzit. Orduan, litekena da baten batek zatea, bai, nire pasa zaire, eta beste batek zatea. Ni ez nago ados. Bueno, kontutan hartu hauek 12 pertsona dira, lagin nahiko sendoa da pixkat gaiak ateratzeko, zen ere helburua etzan ezer bai estatzea edo estatzea baizik da pixkat gaiak ateratzea eta ikustea jendea nun kokatzen zen honekiko, baina, bueno, hau aipatu nahi dizuet, zen nahi pasa zitzaiten, bueltatzen etxea ez da, dena berdina idea esaten dago mundu guztiak daki. Eta, bueno, ez da hola. Baina, bueno, beste gabe jakiteko. Orduan, hizkuntzaren inguruko ideiak. Imaginatzen duzuen bezala, lehen hizkuntza euskera izan da hizkuntza dominante edo nagusia eta Arnasgune baten bizita, jende honek hizkuntzan erabilera handia ematen dio. Horrek esan nahi du, behaien identitateen bai azken finen, badaukala leku nagusi bat. Orduan jende askok esaten zuen euskera zela beha zen bezala izateko modu bat. Orduan nola esateko bere barrun oso sartutatzen zerbait. Eta jendeak esaten zuen euskarai gabe, eta hauek dira, barkatu ez dut esan, baino
zitak, noski anonimizatuta kode batekin, baina bueno, ekarri ditu zitak, azken fina elkarrizketak egin ditun, eta nik hemen zuek kontatu beharrean, elkarrizketatuen hitzak ekarri ditut. Horren identitate kontuak, ez? Jende honentzat, netzat, zuentzat, euskara azken fina oso zentrala dan zerbait da. Eta jendea esazun, lehenengoak, ez? Ez nintzateke jada neroni izango, euskaraz ezingo balu hitz egin. Berdin-berdina ez dut uste, ni erdaldun batekin hitz eginen nintzateken izango, naizen bezalako guztia ez dut uste espresatu izango nuenik. Edo, askoz limitatuago, askoz itxiago irutzen zait izango nintzatekela. Erderatz hitz egin behar eduki dudanean, lasai edo lagun artean ere, beti zailtasun gehiagorekin edo ez behintzat lasaitasun berdinak. Orduan, nire ikerketan parte hartu zuten pertsona gehienak euskara lotzen zuten, lasaitasunakin, nire buru esplikatzea daukat, izan daiteke, lagun artean da batematek agian aipatzen, medikura juten naizen, dezimalin bat euskara zitzain, nola esplikatu barreten, batzuk esaten zuten, umetan urduri, gaur egunez, baina ez, beti dago faktore hori, zazken finen hizkuntza nagusia euskara da. Eta gehiengo bezko balio bat emanten zioten, ez, euskara altxor bat da, hori 3 pertsonak esan zuten, asko gurasoa zienak aipatzen zuten transmisioa, ez? Bali hori ondaren goi transmititzea ze politian euskaldun izatea, arrotasun hoi, ez maitasun hoi, euskarakik. Orduan ikusi zurena oso positiboa dela. Euskaran inguruan oso esperogarria dan bezala, perfil honek ez balin badu euskara matxe, ez dakit apagai, vamonos. Orduan, ardura aldetik, zenei interesatzen zitzaiten beti hitzaiten dugu, arnasguneak ze garrantzitsua dian hizkuntzantzako lehen esan dut, esaten dut arnasgunetan bizidan jendeak sentitzen du ardurarik hizkuntzarekiko, ze leku hauek balin badia hizkuntzarentzat garrantzitsuak, bertako hiztunak zer, ez? Orduan, ardura pixkat aipatzen zen, bai, sentitzen zutela ardura bat, baina ez arnasgune batekoak zielako, baizik eta euskaldunak zielako, hau da, baina euskalduna naiz, eta euskalduna naizen egin hortan, garrantzitsua iruditzen zaitera biltzea, baina ez zestoakoa naizelako edo, ez? Aizarnozalgoa naizelako, arnasgune batekoa naizelako etxe iruditzen daukatonik ardura gehiago beste batek baino. Eta jendeak normalen planteatzen zuen ardura, noski aldeak zeuden 12 horietan, ez? Baina planteatzen zen ardura nahiko zirkulo gertukoetan. Gurasoak zienek egin bat transmisioan, ni guain, ez? Esaten du baten. Orain momentuan nire rola da guraso bezala etxean daukadana, ez? Transmititzea eta nire umei espresatzea zer da euskera, zergatik da garrantzitsua. Eta adibidez beste batek aipatzen zuen, beak egin zula goi maila bat, eta goi maila hortan zeudela pertsona batzuk, igual euskeraz, moldatzen zianak, baina beha bazekin ulertzen zutela. Orduan pertsona honek esatezun nire, ez, ikaskideekin nik jarraitzen dut euskera, ze badakit ulertzen diala. Orduan oso zirkulo txikikoak zian, ez zian, mundu aldatuko dut, baizik eta ez, nilankidekin, kuadriakoekin, bizilagunarekin, ez? Baina ez zen beste munduko ardura euskera salbatuko dut bihar. Sentimentuen aldetik, esan detena, euskerakin oso sentimentu positiboak lotzen dira. Eta gero, naiz eta arnasgunetako euskaldunetaz hitz egiten nahian, gaztelania ez da ekuaziotik kanpo gelditzen. Osea, horrek erakusten dugu bai, Euskal Herriko inguru euskaldunean bai, euskaraz hitz egiten dezunean, gaztelania horrekin lotuta dauz, azken finen, ez? Hauek komunitate txikiak dira, ez dira, ez? Burbuia isolatu batzuk, baizik eta denak ateatzen gehagunero, batea eta bestea, eta denan bizitzan gaztelania presentzioa dauka. Orduan, nik galdetzen denean, eta nola sentitzen zea gaztelania hitz egin berrezunean, ez? Batek esaten zu lan ekstra bat da. Ez dakit, baina ez hain naturala niretzat beste hizkuntza batean egitea. Ez nuke esango urduri denik ez, orain dela ez dakit zenbat denbo edo zenbat urteagian bai, baina ez da naturala edo fortzatuago. Orduan, euskara dan bezala lasai espresatzen naiz, erosonago, gaztelania da, ez da naturala mugatu goigoana, urduri jartzen naiz. Orduan ikusten dira hizkuntza jarrerak bi hizkuntzaekiko. Eta askotan, euskaratik gaztelaniara hitz egiteakoan, azken finen hizkuntza jarrerak ez dira bakarrik hizkuntza batekiko daukazun harremana, baita da asko beste taldearekiko dakazun ideiak edo dakazun harremana. Eta kasu honetan oso argi gelditu zen, jendeak adioz, hartzen euskaratik gaztelaniara, etzela, kontua etzela, aber pasadartzu. Kontua zela, aber beste pertsonak nola reakzionatzen zuen. Orduan, esaten zuen batematek. Ikusten baldin badut, euskaraz beste pertsonak
ulertzen nauela, euskeraz egiten dut. Baina ikusten badut ez diala ulertzen, lasaitasunez pasa egiten naiz. Hau da, ez da mundu guztian ez da trama bat, baina asko da beste pertsonean erreakzioa. Ze hemen beste batek esaten badut, eta seguru nozuetako bati pasatzaizuela, Beste erreakzioa negatiboa danean, zu nola sentitzen zean. Honek dio, daude momentu batzuk, segun zer den, inkomodo sentitu naitekena. Baina beraien jarrera jatorra baldin bada, guazen ondo egitea, bestea erdalduna da, baina bueno. Ni joaten malin mana ez pertsona baten gana eta gertatu zait. Barkatu, kiskur pelukeria eta besteak, perdona, no te entiendo. Pelukeria kiskur? Sí. Eta pertsona desadezu. Hor, azerre, batzutan ikusten dudelako jarrera dela ez dizut nahi ulertu. Ez da, barkatu ez dizut ulertzen da, ez dut ulertu nahi. Horun hor, bestean reakzioa danen muturra, jendeak esatezun, hor ja gaizki sentatzen zait. Eta hori askotan agertu zian, tabernara jun, bi kafe eskatu, horrelakoa. Jokabideen aldetik, jendeak zer deklaratzen duen. Karo, hizkuntza mailan, nola ikusten duzu, asko zen lehen hitza. Jendeak esaten zuen, jendeak ze predisposizio zeukan euskaran inguruan, pixkat lehen hitzaren hildotik. Printzipioz jendeak esaten zuen, ez lehen hitza euskaraz, baina noski, ez da berdina lehen hitza euskaraz egitea Zestoan edo Bilbon. Orduan, jendean normalen esatezu, matematika agian esatezu, nileko guztietan lehen hitza euskeraz. Baina beste batzuk esatezu, urruntzen bali manaiz ez honek dio, Zestoatik edo pixka beste herri batzuetara, igual lehenago aterako zai gaztelania, gutxigo eutxiko diot, gutxigo helduko diot. Baina kontentzia hartzen saiatzen ez, orduan hor bada baita ariketa bat jendearena. Eta lekuan arabera aldatzen da, orduan horrek bai erakusten digu naiz eta maila honetan oaindik ez naizen nahi, arnasgunen garrantzia. Zuk, dentsitate kontuak zenbakitan ikusi ditazkeu, baina jendeak bai, ziut esaten antena badaukanik, baina jendeak badaki ambientea zein da. Orduan, zu balin badakizu dala giro euskaldun bat edo herri mailan, igual, horrek baita ematen dizu indar bat euskeraz egiteko. Eta eustea euskerain, zan, kontinuum bat edo batzuk gutxiago, batzuk esaten zuten, ni seitun aldatzen naiz, eta beste batzuk esaten zuten, nik etxitzen dut edo eusten diot noiz arte, ikusten detenean besteak ez dula nahi. Oso arpegitzarra jartzen dula, aserre dagoela, edo berdina. Ikusten malin badet besteak ez zitela ulertu nahi, edo aldatu egiten naiz. Batzuk aipatu zuten agian, balin bat taberna bat edo olakoak, ez diala bueltatzen. Eta olakoak ez horrek erakusten dizu ze puntutan jo jendea daukan intentzioa hizkuntza geltzeko. Eta lehen hitzarena, berdina, behintzat printzipioz jendeak lehen hitza egiten zuen euskeraz edo behintzat hori zioten. Eta interesetik akziora hemen jarri dut, azken finean, eta bain helduko diot gai honi, baina perfilan entzat, aipatu detena, arnasgunetan, jaio eta azidan perfilan entzat, eta euskera da pixkat eman dagoen zerbait, ez da borroka bat, gero itxango etorren inguruan, baizita, etorri zaion zerbait. Orduan, jende askok euskeraren inguruko interesa bai, baina agian arpidetzarik ez zeukaten. Orduan da, hainik erabiltzen dut, eta erabilera aktiboi ematen diot, eta interesa badaukat, hau da, zuek gaur bestela, eskertzea izuet etortzea, baina, herrian hitzaldi bat balin bado, jungo naiz. Baina, eukiko eta arpidetza bat berriarako, eta egunero begiratuko berriako atala euskerakoa, agian ez. Etortzen balin bazait, edo irratia idatzen di joala, eta entzuten balin bat irratia, igual interesakin entzungo dut, baina ni ez naiz aktiboki bila arituko. Orduan da pixkat, iztun, bai, erabiltzen dut, baina lasai, hori da nire nola betxeteko jarrera edo papera. Arnasgun nahi gai aieldi ezkebia, taula ondi beldurgarri hortan bigarren maila horri, euskeran balioa nik galdetzen nuen, garrantzitsua den, euskera arnasgune batean, bizitzan EAen administrazioan lan egiteko baizita arnasgunean, Eta bazen hor konsenso bat, 12 artean, eta esaten zuten. Bai, garrantzitsua da, baina bizitzatezke euskera gabe. Arnasgune batean izan dara, eta jende asko oso konstiente zen bere herriko kideak bizilaguna bazeudela erdara hutsean bizizianak, Orduan, bizi bai, honek lehenengo aktio, moldatuko dela argi dago. Uten balin bada, ezakit, udaletxera, nik ez dut euskaraz ulertzen, emango diote papera gaztelaniaz.
euskaraz ez dut ulertzen ba, erosketak egingo ditu, gauzak egingo ditu. Baina integraziorako, honek dio, baina nik ez dakit non bizi den. Hau da, nire bizitzako sare hortako parte ez da. Orduan, pixkat, konsensua zen, hemen ere berdina. Garrantzi handia, erlazionatzeko bakarrik ja, herri honetara etortzen zara, eta euskara baldin badakizu, ateak irekiago dauzkazu. Herri honetan beharra, eskeia beharra ez dakit badagoen inon. Orduan, euskara behar duzu? Ba, bueno, biziko zeagabe. Baina integratu nahi balin bazu, herriaren parte izan nahi balin bazu, dauden kontutan hartuta igual ez, eskaintza kulturala, hoi guztioi euskeraz funtzionatzen dula esan zen. Bai, biziko zea. Baina ez dakize puntu daren bizi eta ez bizi iraun. Noski, orduan integrazioa zen hor jartzen zen langa. Eta tirakagai honi ez zer den arnasgune euskaldun batentzat. Askotan ateratzen zen ziurtasuna edo seguridadean kontua. Hau da, honek dion bezala, herrien edo zein lekutara joan eta euskaraz ulertuko dizutela jakitean azkenan seguridade bat ematen dizu. Lasaitasuna, seguridadea, lasaitasuna. Lasaitasun hori sentitzen dut. Udaletxera joan beharko banu, badakit hor dagoenak euskaraz egingo didala. Tabernara joaten banaiz, dendara joaten banaiz. Orduan azken finean, arnasgune batek ekartza izuna, zu lasaiatez ezea etxetik, hori da arnasgune euskaldun batentzat, lasaitasun hori, seguridade hori, euskaraz jakingo duela jendeak. Zer pasatzen da horrekin? Esan detena, euskara emanda dago eta zutzako seguridade bat da, eta horrek ekartzen du jendeak ez dula hausnartzen gai horren inguruan eta aldi beren ezin du hausnartu. Lehenengoak esaten du, naturalki ja hemen euskaraz azten gara, orduan naturalki ematen den gauza bada, naturalki bi aldiz ez aldi berean. Ni ez naiz aktivistaz bat, ez herri mailan, ez euskararen mailan, nik uste dut asko egiten dela naturalki berriz, zer eman den zure inguruan. Zu familia euskaldun batean jaio bazara, eskola euskaraz egin baduzu, referente euskalduna dituzu, eta zure kuadrian euskaraz egiten da, asko zerrexagoa da. Horremendako euskaldun perfil bat dela euskalduna hausaz, hau da inertziaz, ez autuz. Gazteiz baten euskalduna izatea burruka bat, ni ez nahi inoiz bizitu Gazteizen, aktibokin berrezko gauza bada, zestoa baten, ez du esfuertzorik eskatzen, edo gutxiago askoz. Agian pikin bat bai, ez dakit. Baina, ikuste dezu azken finean da gauza bat, naturalki ematen dena, baldin horiek dialako, eta horrez esan nahi du. Zuk zure normaltasuna, ez dinezu hausnartu. Ez lehen esan, jendeak ikatzen zaio gaia. Baina ez dakit zenbat arpidetza dauden, ez? Aktivismo aldetik. Orduan, galdetzen dut zerran eskertzen duzuna arnasgune batean bizita. Hau da, oso ariketa erdi, ez? Horretik ez eta galdetza izue hoi, eta normalan etzai pentsatzen, ez? Ni beti txiste berdin egiten dut. Zu etzago izan esnatzen, eta zure kafea hartzen naiz eta pentsatzen ze ondo, arnasgune batean bizi naiz, eta kafea ze ona da onere arnasgunean. Ez. Zu bizitzea hor, eta punto, euskara ez da zure kezka bat. Eta hori azken finean arnasgunen bizitzean alderdiona privilegioan edazun bezala ditu, baina hizkuntza normalizatu bat eukiko bagenu, nik jakin nahiko nuke Teruel baten gaztelania hitz egiten duen zenbat, aidean pentsatzen, gaztelaniaren egoeran gatik, 0. Ez da taularik, baina seguramente da 0. Zer pasatzea, arnasgune dira azken lekuak, gelditzen dira, gutxi gora bera normala dana, ez normalizatu dagoena. Orduan horrek ekartzen du perfil bat, ez den hausnartzen eta ezin du hausnartu. Oso zaila da. Zer, nik aldetzen baiz ez zelan mendirik gabe bizitzea leku laurok batean. Festak izue. Orduan, hemen ez, galdetzen badut, zer da eskertzen dizuna arnasgune baten bizita. Honek dio, ez dut eskertzen. Nola hor jaio nahi zen, horregat izan garrantzitsua perfila izatea bertakoa. Bizi izan baniz beste non baiten, ez? Berdintzainun behasainen, eta hona etorri igual esango duke. Ostras, ze ondo. Baina nola hemen jaio nahi zen, da hemen hau bizi izan dudan, askotan dauzkasun hori ez dakizu apreziatzen. Normala lan bezala ez naiz da, inorrepaiten ni perfil honetako naiz, eta ni Euskal Herrian beti berroin bakarri bizitu naiz, eta ez, askotan ez da jabetzen. Eta horrek zekartzen du, distorsio bat. Zer pasatzen da, arnasguneak ikusi daukatu bizia arnasgunetan, naiz eta oso garrantzitsuak izan, eta zer pasatzea, arnasgunetik denak ateatzen geha. Baina askotan, arnasgunen bueltan bizi balin bat, askotan ez geha jabetzen arnasgunetik gainontzeko ere muta zenbateko koska dagoen.
Eta horrek ekartzen du askotan ez gehala kontuatzen euskeran benetako egoera zein dan. Ze gure normala da gure, nola esateko estadistikoki normala ez dena edo gutxi daudena guretzako normala da. Orduan horrek ekartzen zu distorsioa, eta honek dion bezala. Euskera nahiko sano dagoela eta normaltasun batean sentitzen dugula askotan, ez? Arnasgunetan bizi dian euskaldunek. Hori igual arriskutsua ere bada, uste dugulako hau dela egoera normala euskararena, baina ez da. Ikusten dut euskara oso normalizatuta daukagula, oso berez ematen den zerbait bezala. Eta jende asko borroka. Hau ez dute ikusten, eta askotan ere igual zenbait konversazioetan edo gaztelera joa dute. Baina benetan horren arazoaz jabetu gabe, benetan euskara ja ondo dagoela sentsazioarekin. Horren honek, igual batzuk gehiago gutxo ikusten igual islatuta hor. Zutzako normala dan gauzat, zerelakoai problematizatzen. Sentimendu aldetik, egian pixkat, azkar xo jungu naiz, baina arnasguneak sentimendu aldetik ekartzizu lasaitasun bat, edo zein lekutara, seguridade hor, hitz egingo dezula euskeraz, ez da arazo bat. Eta nun dator? Krakatekoa, ez? Arnasguneak esan dugu etibera datozen honetan aldaketa badao, eta hor, ez beste sentimentu batzuk haidia nola esateko azaleratzen. Eta batek dio, gure euskara izan da eta hori irten, hori egiten dugu, edo dena delakoa kuadrian edo familian. Eta aldaketak, ez, azkeneko urtetan, azken finen, balioie geisteak, jendeak nabaritu iten du, gure kasuan puntualak dira, pertsonalentzako, igual bere zirkulan entzun gehiagik eragin oraindik. Baina ikusten dira, eta horrek beldurra ematen du. Orduan, karo, orain arte gaude burbuja honetan, gehiago gutxiago, jendea ateratzen da sartzen da noski, baino aldaketak etorri egin dira, eta jendea hasi da pixkat apuratzen, normala dan bestela, ez? Eta harridura, azken finen burbuia hortan bizitzek, ekarri duzu zure komunitatean eta zure munduan zaude, eta pixkat etorri da kolpetik batzuentzako. Eta honek dio, alderdi horretetik preocupatu egiten, kuadrilan, hitz egin izan dugu, horta zegora batzuetan ematen duela, kriston ona, esaten dute datuek ezakizen bat igo dela euskararen jakintza Gasteizen eta bestea. Oso ondo, baina gero benetan praktikoetasunean erabiltzena, ez dakit. Eta kezka. Azken fina ez, aldaketa guzti hauek datoz eta pertsona honek dio. Orain dela 15 urte, pertsona honeko 20 urte zituenean, etzen nire kezka euskera. Baina orain bai. Ez nintzen errealitate honen kontziente igualenago zelenago beste herrietan eriko zen pasatzen. Baina orain, etxera ez, herrira etorri denean, orain jabetzen naiz. Pertsona aizarnazalgo da. Aizarnazabalda arnasgune? Bala izango zen, baina niri oraintxe bertan parkera joateak beldurra ematen dit. Eta horrekin aipatu nahi duena da, umeak parkean gaztelania zentzuten ditula, eta hau da berria arnasgunetan, ez? Orduan, etorri zaigu aldaketa, eta jendeak ez zuen espero, jendea ez zegoen prest, eta jendea harrituta eta kezkatuta dago. Eta horregatik pertsona hau ezen gurasoa, baina kezka hori gurasoetan asko ez handigoa zen, antxitatega handigoa zen, gurasoak edo umeekin harremana zuten pertsona. Izan ziteken norbait, agian irakaslea zana. Torren aldaketa hori datorren belauna dian askoz nabarmenagoa zen. Jokabideak, esan detena. Karo, aldaketa horrek ekartzen du, gaur ikusten du Euskadi Irratian, Iñaki Jurrebaso egin zuten elkarrizketa batean, eta esaten zuen, printzipioz, arau soziala euskera danez, zuk arnasgune baten zukume bat ez dioz besan behar, egin euskeraz. Baina ja hasi arnasgunetan umei esaten, egin euskeraz, eta horrek demostratzen du hor badaudela ja lehenengo krakateko batzuk. Arau sozialoi puskatzen nahi da, zuk umei esan inberdiezu. Nei inoiz ez ziaten esan, egin euskeraz berrobin, baina oaingo umei ez dakit. Adibidez, euskera taldeak ateatzea arnasgunetan, ez? Hori, printzipioz arau soziala balin badat, ez balin badao inungo hizkuntza politikaren beharrik euskera mantentzeko, euskera talde bat ateatzen balin badat zestoan, asko pozten naiz komunitatean aldetik, baina seinaleia azkeneko leku hontan ere kezka bat bihurtzen nahi da, bestela jendeak ez luke ingo euskara talde bat. Aldaketa bat gaiataz hitz egitea. Badakit, seguru nago bat ematek esango di, niko oindela 25 urte ere aldaketa ikusten duen eta hitz egiten duen euskararen inguruan, baina hain pixkat orokortzen nahi da, badaude beti noski batzuk gaian jarriago daudenak, baina hain gai bezala, kezka bezala, orokortzen nahi da gehiago. Eta, klaro, horrek bai ekartzen du,
askotan igual hizkuntza politikak maila oso mikroan, ez? Zure taldean, igual norbait etorri zaizu, erdalduna dela, eta nola egiten dugu, pertsona hitz egingo dugu gaztelaniaz, edo euskeraz, edo ez, horrek ekartzen du jendea, pixkat muitzea, baina behintzat esateko arnasgunetako aldaketa hori islatzen da jenden bizitzan. Lehenengo aldiz euskara igual gai bada, hizketarako edo ketarako. Etorri berrien inguruko ideiak, hau egia esan, oraindikan lantzen nahi naizen gai bat da, baina nik aipatu nahi nuen etorri berrien kategorian zabalik ikusten nula elkarrizketatu ez. Bestela ematen dugu perfil konkretu bat egala seinalatzen. Orduan nik esaten duen herrira etorritakoa. Ze batzutan nahien eragin handigoa dauka Donostiar batek Aizarnazabalen etxe erosi duna eta erdalduna dana, eta ez daukan da inungo intentziorik edo asmorik euskara ikasteko, igual, kontxintxinatik datorren bateko baino. Ze igual bere umek ez dakitez euskaraz ez gaztelaniaz eta igual ikasten dute. Horren nik oso kategoria nola esatuko zabalak, ez? Eta gero jendeak bere sailkapenak egin zituen, normalen sailkapena zen ez dala berdina erdaldun bat izatea, gaztelania dakin bat, edo, ez euskaraz gaztelania ez dakin bat, impactua desberdina da, azken filen gaztelania dakitenak taldetan integratzen dira, ez? Beste zeaga daukate. Orduan nik galdetzen zer da espero duzu etorri berri baten gandik, euskara ez dakien etorri berri baten gandik. Eta orokorren zatezan, hizkuntzarekiko interesa, jarrera irekia, ez? Agian ez dizute eskapen lehenengo astean ikastea, baina behintzat, jarrera ireki bat, interes bat, ikasteko gogoa, egunon behintzat esan, horrelakoak. Baina zer da kontua, eta igual galdera agian gaizki formulatu du, baina horrek elkarrizketa interesgarriak egarri zituen, eta nik esan zer espero dezu, eta batek esaten zian, eta ero jende askok. Zer izan galdezen, ni zer esperoten edo ni zer nahi duten, zer gauzara ezberdinak dira. Eta esaten ziaten, espero, ez dute zer espero, baina ni nahiko nuke, denok dakigu euskera, ez dela hizkuntza, fama hori dauka behintzat, ez dela errexe ikasteko, baina minimo bat eskatuko nuke. Nahiko nuke ematea minimo hori saiatzeko pixka bat ikasten. Orduan, karo, igual espero duzu gutxi, baina zen nahi zu, nahet ikastea, ez? Eta nun jartzen duzu minimoa, eta minimoa oso baju, zeon. Orokorren jendeak zazun nahiz eta arnazgune batea etorri, euskeraz, kaixo egunon, hasiera batean behintzat. Eguneroko egoera horietan komunikatzeko. Karo, horrek ekartzen zuen, batzun jarrera aipatzen zuten, igual baten bate damak izki 10 urte herrian eta jarraitzen du hemen. Eta orduan esate zuten, Amazoneko, hilabeteko probaldia pixka bukatu zaizuz, karo. Holakoak ere badaude eta horrek konfliktuak ekartzen ditu. Orduan, beti nire konstiente nahiz, hizkuntza jarrerak esan dutena, ez da bakarrik hizkuntzarekiko baizik eta taldearekiko, eta jendearekin oso diplomatikoa izan zen. Eta beti esaten zuten, bestean lekuan jartzen ziala orduan ez, euskera ze eskatzen da zer nahi dezu, orduan jendeak esaten zuen, egia da atzerriti baldin bazatoz, eta ez baldin badakizu, ez erderez euskera, batzuentzat segun, eta zein daukazun lehenengo prioridadea, da erderaz ikastea. Beharragatik erdera lehen etxileik ezu ikasteko urgentiona bezala. Orduan, beti mundu guztia esan zuen urertzen de, jende honet etortzea, eta bere lehentasuna ez izate euskera, beste gauzatu dituzte egiteko. Orduan, oso empatikoa agertzen zen jendea. Baina, klaro, ze pasatzen da, zu oso empatikoa zea, baina gero zure kuadrian sartzen da, eta orduan, nik amorrua orain hau etorri da eta gaztelaretze egin beharko dut, ez nago pres. Igual batzuetan nire herrian, hori nire herrian dago eta talde honetan hau etorri delako horregatik esaten dut. Gauza da, zuk nahi erantzun gazteleraz, baina ulertu izazu naturalizateko egoera. Orduan, karo, oso empatikoa naiz, baina gero esan detena gauza da, ze espero dezun, ze nahi dezun hor badagoia tensio batzuk. Esan detena guztioni, guendikan negozialdi bat eman bat diot. Eta jokabideak, ez jendeak ze deklaratzen zuen. Noski, afinidade personalak daude, baina egia da zuk nahi balin badezu mantendu ez, gehien bat da, jendeak nahi mantendu euskera, bere taldean, bere herrian, eta horrek esan nahi du personatek ez balin badu euskera ez egiten, ez balin badu genungo esmorik ikasteko, horrek harremanak baldintzak egiten ditula, ez? Igual, etorkizuneko harremanak, ez dira sostenibleak edo jasangarriak, ez balin badu pertsona horre bere partetik jartzen, ez? Zazken finen,
jendeak ikusten malu euskera bere identitatetik oso gertu da zerbait dela, besteak ez balin badu jartzen, ez? Bide hori egitea, respeto falta bat bezala, ez? Jendeak esaten zuen. Nire parte den gauza bada, nik baten batekin erlazioan bat edukitzeko berak interesa eduki behar du, nirekiko, ez bakarrik hizkuntzarekiko, baizik eta nirekiko. Ez dakit, bere erdalduna baldin ba, nik erderaz badakit eta ulertzen dut, bere erdalduna dela, baina berak ulertu behar du nire hizkuntza dela. Orduan, esan dutena, lehenengo aldia da, jendea idala gaian inguruan hitz egiten, umei esaten dintzazu euskeraz, baina baita honek ekartzen du gehien bat zure taldean sartzen balin bada jende asko kaipatu zian esplikatu behar hori. Gehien bat gaztelania dunak zienekin, hau da, bai, nik badakit, zuk badakizula, nik gaztelania egiten dutela. Baina esketzait berdin, nik ez den nahi, nire zestoako kuadrillan tabernan gaztelania egin. Orduan, esplikatu behar izate hori, bai, nik gaztelania egiten dut, baina ez dut nahi, niretzako garrantzitsua da euskeraz egitea. Orduan, hor bazeon jendean ikusten nola baita esateko tesitura batean oain arte hon ez dana. Bai, gaia zitza egiten esplikazioak ematen. Baina ikusten da, jokabidea dela, jendeak maitzen du nahi dula eta eutsi nahi diola. Gero hemen aipatu behar dare bai, harremana erdi puntuala dela, etorri berriekin. Gaztelania hitz egiten dutenekin asko igual taldean sartu dira, baina gaztelania hitz egiten ez duenak, igual ez dira taldean sartu, gero sozializazio ohitura desberdina daude, gu hemen asko alkoholan bueltan sozializatzen dira, horrek ekartzen du jendea batzuk alkohola edaten ez dutenak ez zirkulo horietan egotea, presentzia, ez hemen ez jarri, baina presentzia leku berdinetan ez dago. Adibidez, segunan aipatzen zaten, dago banku bat, kanpotik etortzen dien amak eseitzen dien, eta esan nion bai, buelta bat eman dut eta badakitze banku da. Orduan, agian leku berean daude, kanpotik etorrianak eta bertakoak dianak, baina ez dira nahasten. Askotan nahasten dira umeen bitartez. Zazken finen umeak elkarrekin hasten dira eta lagunak dira. Orduan, hori guztiare kontutan hartu behar da. Eta honekin, esan nahi dut, ja ondorioetan sartuz, nahasgunean bizitzea, jarrerak oso baikorrak diala euskarakiko, baina azken finean salbuespen baten bizizeate, bizi naiz, bizigia. Eta ze pasatzea, zu salbuespen baten bizi balin bazea, ezin dezu egun guztian, aktiboki pentsatzen nahitu, salbuespena dela. Azken finean zu beste gabe hor bizizea eta punto. Orduan daukazu ikuspegi distorsionatua hizkuntzan realitatea zein dan. Eta horrek ekartzen du baita, nola bat esateko, militantzia bajugoa, aktibidadea, ez? Pixkat, ez da borroka bat. Eta normaltasun hori ezin da hausnartu, behintzat etengabe ez. Ze pasatzen da orain, burbuia hori pixka zartatzen hasi da, aldaketak etorri dira, orduan hasten gara pixkat konstiente izaten, guk emantzat hartu genuen zerbait, guretzat normala zen hori, baina ez dala, hola. Orduan hastea kontuatzen, nik leheno ez, jende asko bere iragana zitzaitazun. Ni umean nintzanean, etzan nire umeak daukaten egoera, orduan aldaketa honek ekarri du konstientzia bat, nola bat esateko, realitate horren puskatze hori. Eta jende asko zeon kezkatuta antxetateakin eta gehien bat, herrian tamaina eta aurren arabera. Orduan, nik esan dut ez nitun sartu 5.000 faktore zakuan, ze bestela ez dakizu ea pertsona horrek, nola bat esateko kezka bat daukan, umeak ditulako edo aizak egoaldetik jotzen dulako. Orduan, kasu honetan, aurrakin harreman eukitzeak bai ekartzen zuen, ze aldaketa gehien bat horti dator, umeak zituztenak, irakasleak zianak, baten bat zegoen behak umerik ez zeukan, baina zeukan anai arreba bat askoz gazteakoa. Orduan horrek ekartzen zuen aldaketa hori ikustea, esatea, etorkizunak ze itxura eukiko du, hau baldin badatorrena. Eta tamainak bai eragina zeukan. Zestoan, dauka eragin gutxiena, zergatik. Ezan azabalen dago kuadrilla bat. Plazara eta zendia guztiak edo taberna eta soziadea, baina, klaro, esaten ziaten, gu daukau kuadrilla bat. Orduan, ateatzen da plazara, juntatzen da gukin. Horrek zesan nahi du erdalduna balin bada gukin juntatzen da. Eta egiten digu gehiago. Ze pasatzen da zestoan? Ja, zestoa ondixagoa da, orduan daude kuadrilla desberdinak. Ez bakarrik erdaldunen kuadrilla eta euskaldunen baizik eta adinka, edo euskaldunen barruan ere kuadrilla desberdina daude. Orduan, kanpotik etortzen erak gutxigo eragite izu, jende gehiago da, ez daukazu horren besteko harremana ez da horren estua. Orduan, horrek baldintzatzen du. Hau da, antsiedade gehiena daukate, aizarna zabalgo gurasoak. Nola bete esateko.
Zer da arnasgune euskaldun batentzat, ez? Estres linguistiko askotan entzuten dugu, nolabait esateko behiratzen balin badu arnasguneai, euskaldun batek perspektibatik, ez hizkuntzarentzako zer dan edo ze perfil hiztunenak sortzen ditun, baizik da hiztun batentzat arnasgune bat da baita estres linguistiko bajuko eremu bat. Hau da, ez nahi zaiateatzen da pentsatzen ze hizkuntza auto egingo dut. Ze hizkuntzatan hitz egingo diot honi, ez? Agian Donostia juten barin batzea eta dena baten sartzezea esaten zu. Honi euskaldun pinta ikusten diot, bai edo ez, bai gaur daukat gogoa burrukarako eta honekin euskeraz hasteko eta ez. Hoi ez da hemen, ateatzea eta iepakaixo zemuz. Eta gainez, herrien tamainak ekartzen duzu gutxi gora bakizula zein da euskalduna, zein den erdalduna. Orduan, estres linguistiko handiegirik orain arte etzeon, baldintza bengatik, ez? Orduan, hizkuntza autua zeingo eta edo bestea etzeon edo oso bajua zen. Jendeak seguru eta lasai bizidan nolabeteko espaziorik handiena da. Eta, ze pasatzea, jendea euskeraz bizit da. Ez aktiboki, baiz da, hola sortzen da, eta orain arte jendea besterik gabe euskeraz bizitu da. Zer kartzen du, lehen esan detena, euskalduna izatea hausaz, inertziaz, horrela eman dalako, eta ez autu, aktibo bat bezala. Hau da, jende asko dao, egoera aldatzen bali bada beraieke bai aldatu ingo diana. Ze, nola baitxateko ez dia entrenatu hortan. Ez nahi zain horrekin sartzen, Eta, lotu dezakegu arnasgune badara ongizate linguistikoko eremu bat. Hau da, ze hizkuntzoi normaltasun batekin bizi da, zu bizi zeanekoan, eta burua puskatzen egun santu guztien, etxetik atetzen aldiro, orduan bai da estres linguistiko bajuko eremu bat, eta da ongizate, euskaldunak ongizate linguistiko bat daukaten eremu bat. Eta etorri berrekiko edo gehien batez erdaldunak direnekiko badao empatia bat, badao bestean lekuan jartzeo eta baino dago bai gutxi eskatzeo. Ze behar bat ez dugu sortzen, moldatzen geha, ez? Eta batek adibidez aipatzen zian, bai batzuk aipatzen zuten agian etorri berriena zala erronka handi bat, baina beste erronka batzuk ere aipatzen zituzten. Hoi da, galdera irekia uzten duzunean, jendeak atartzen dizkizu gaiak, ez? Orduan, argi utzinean mundu guztia ez zeola obsesionatuta honekin, jende asko aipatzen zuela baita komunikabideak, YouTube, bere umeak, agian doi aipatu dut, eta baita asko bai esaten zuten euskaldunak ziala, arnasgunetako erronka bat, hau da, bera gu ez gauden ohituta hemen burrukara, nola baita esateko, eta ohituta gauden bestenera moldatzea, bai da nola baita esateko erronka bat, bai da euskaldun horiek, ez, ze jarri hartzen duten eta zer reakzio duten. Orduan, empatia eta gutxi eskatze horrek ekartzen du, norberarekin badala tensio bat espero dezun, zen nahi dezun, ez? Baino, printzipioz, jendeak eutxi nahi di euskerari, baino horrek ekartzen du, tensio batzuk badaudela gehien bat sartzen dienen erdaldunak talde horietara edo ez, umeen bidez. Baino, harremanan ikuste dut orokorrean nahiko puntuala dela. Gehien bat gaztelania hiztunak ez dienekin. Orduan, hauek izango lieke ondorioak, eta, nik ez dut konponbiderik. Nire asmoa zan pixkate bai ez, esan detena, Euskal Herri mailan egin da ikaragarrizko ikerketa demolinguistikoa eta ikertu die hizkuntza jarrerak ez. Erdaldunak zer diote euskerari buruz, zer diote euskaldun berdik euskerari buruz, zer diote ez dakizenek ez, baina arnasgunetako euskaldunak ez horren garrantzitsua balin badia arnasgunea, bertakoak zer diote. Horren ere asmoa zan pixkat, argazki bat ateatzean, eta seguro esan dituten gauza asko, batek esango du, Jesus, neska Alemaniaraino junda, ero bueltan etorri da, gauza hauek galdetzeko handik banekin inoren entrevistarik egin gabe. Baina ze pasatzen da, odela gauza gutxi gora bera dena badakizkiguna, baina garrantzitsua dela baita, gai hauek modu sistematiko batean biltzea, ze gero edo zein ez, biltzea eta edo zein neurri hartu nahi diala, pixkat argiago daukau, gauzak nondik nora datu zen. Orduan, momentu honetan jarraitzen dut, hau lan zen eta nire asmoa da ere bai, hau ez bihurtzea, hau jango duen ikerketa bat, eta pixkat, nola bat esateko digeritzea, eta pixkat lastoa kendu, eta modu nola bat esateko funtzionalago baten jartzea, arnasgunetan parte dabiltzen eragilentzako, izan udalak, izan elkarteak, hau pixkat buelta eman eta neurri moduan jarri ez, hau da panorama, hauek dira ondorioak eta zer egin genezake ordu nola esateko
honi bueltak ematen jarraituko ez, baina gutxi gora bera, hori litzateke nire ikerketa. Eskerrik asko. Bai, irikiatea bero aituta.